Hola izaten zan, gari joten behar hori zori bere, hola, baina ganera garie, denpora hona, eta bero handi egez. Holan izin behar deu, ba, ebaite, gari ebai iten zan, eta gero, ba, txolak. Eta emiten gendu zen, ba, holan nindek, ba, esan zute, indio guk iten duen buden holan 6-azpigez, metatxuek, eta, denporra nahi teguenean, ikusten gindunean, ba, prest, begire ingo degona, bueno, harrik imiten gendu zen mantak edo sakuik edo zaziren, idimantak imini, eta, ba, hola, naturetxuen, errepia garbitako harri izan dut zen harrikan? Antzekoak, bai, anjoteko, txolak anjo, eta gari eustezan mantara. Eta gero hasia iteuenean, ba, albiento. Frigetua edo baila edo. Hori, eta, horra txiten genuen. Gero etorzien makinek, ba, garbitan, eta, ba, bueno, imitirien egun bet, honen barrirako, edo, segun hortzuk esatatzen, danen esaten, ba, bueno, ba, jo eta garbituteko, aglori izan.